Miren Gortxapegi, Maitane Perez eta Idoa berriz ere solasaldia idatzeko. Lehen energia izan da, izpide, eta orain berriz, lehen esan duten bezala, zaintza izango da. Ea zer sortu diguten, eta zer dakarren zuen. Egiten den dinamika oso polit bat, erakutsi dugun bezala. 3 idazleri gai bat ematen zaizuen, zuen kasuan zaintza izan dena, eta 3 idazle hauek zaintzaren inguruan idatzi dute. Zaintza abiapuntutzat hartuta, ez igual zaintzaren inguruan bere horretan, baina bai zaintza hori abiapuntutzat hartuta. Eta gero, aitzakia horrek hemen elkartu zaituzte 3, eta gutxienez, konpartitzen duzuena bada abiapuntu beretik, zerbait idatzi izana, eta batez ere, elkarri irakurri diozuela. Maitane Perez, idazle eta antzerki ekoizle iruindarra da, eta berak esaten duen bezala, oholtza gainean zoriontsu den aktorea, ezta? Miren Gorrotxategi, idazle azpeitiarra, itzulpen gintza, kasitakoa, okerrezpanago, eta gaur egun hezkuntza arloko langilea honetara, baina 2 liburu badituzu idatzita, eta horrez gain, horietako bat zinemara eramona izan dena ere bai. Eta Ugaitz Agirre, gaur pixkat anfitrioia edo usurbildarra, eleberri bat kaleratuta daukazu, eta Noahuako kolaboratzaile biltze zara, usurbildar jatorra. Ugaitzena laburtu edo nahi duzuna esan. Ados, niko gaitzez nuen ezagutzen, eta bere ipuinaren harira pixkat ezagutu dudala esan dezaket, edo uste dut. Batez ere, klabe oso garrantzitsu bat egon da, eta izan da humorea hartu duela berak lan tresna bezala. Zaintza gaia hartu eta desobedientzia lan bat egin duela. Hau da, zaintzan zentratu ordez, zaintza baten inguruan gertatzen den guztia landu duelako. Eta hori oso ederra iruditu zait, ni oso formala naizelako eta hau ere egin behar. Eta, bere ipuinan pertsona batek erentzian jasotzen du arrautz bat, ate arrautz bat, eta 50 egunetan zaindu beharra dauka, gaztelu bat jaso ahal izateko. Orduan, baina familiako osabaitzeba guztiek ere badakate erronka bat, eta da arrautz hori egun desberdinetan apurtzea lortu behar dute. Segun nork apurtzen duen arrautza, gaztelua berantzako izaten da. Orduan, oso divertigarria da, osabaitzeba bakoitzak aukeratu duten estrategiaz, teknikak erabiltzen dituzten, eta nola protagonistak arrautza berarekin daraman leku guztitara. Eta ez dut bukaera destripatuko. Azpetetako ipuin bat dela, hori gauzei beste ikuspegi bat emateko askatasuna eta konfiantza sentitzen hori idazle bat dela. Esan duen bezala gaitik ateatzeko eta nahi duena egiteko, eta hori oso ederra da. Eta gero, iruditu zait begira zinematografiko bat badagoela hor. Nik pelikula bat ikusten duen denbora guztian. Irudiak oso akzio, ez dakit Tarantino bat izango litzateke, ez dakit olako humore beltz bat daukana. Uste bai, ez zau dula egia esan, hortikan joan, txista bat egin nahi. Gero igual komentatuko da, baina bigaiak aukeran eman zitunean, bai batekin, bai besteakin ikusten ez dakit ez zer. Orduan, humoretik nahi, ez dakit zeba, baina humoretik, eta hala izan zen. Lotu animat ondo. Gozu edo zertzela zertzela dituzu? Mirenena, guztua eta guztua irakurlet, eta bai ditula txampon baten biak. Bi estena daude, batez, eta protagonista Idoia da, bere ama gaixorik daka, eta bisitan joan zaio, egun baten. Eta lehenengo estena horretan kontatzen da,
batez ze harreman duen bere amakin, baita ere bere ahizparekin nolako harremana dakan, hau atzerrira joan baita lanera, orduan ama gaixo dago eta aman zaintzarekin zein arduratzen den. Ama gaixo egin badago, edo ni, edo aita, hor dagoela baita ere, gero mediku bat, lehenengo ateratzen dena etxetikan eta kargu hartzen dio edo nola etzan badazat medikoa esarekunda etxetik eta nola ez daba esarekungo deitu balen bezu larrialde eta ez darria lehortuta zenolako. Eta hor, nola nahi duen amak, denbo guztien idoia bere ondoan egotia. Eta aldi berian, ja lehenengo pasatuetan komentatzen dena bere senarra, edo bere bikotea, edala, ea noiz etortuko den afaltzea edo geratuko den, edo ez. Eta gero horrek ematen digu paso, behin etxea itzultzen denean, bigarren eszenako, dela ikusten dugu. Bikoteak seme bat, edo ala bat, seme bat izan nahi dutela, eta horren bueltan, seinala bat izatean bueltan, bakoitzak, bikotean bai mutilak, bai neskak, zeri ematen dion garrantzia. Eta batek, nola ematen dion garrantzia, nola esango nuke, iteai bakarrik, esanet, eduke ezagun eta jazta eta gertatukoa gertatzeana, eta beste nola diteko ikuspegi handiko bat edo ikentun galderak, igual, nik neonik ere nitunan planteatuko. Ados aipatu duzunarekin, ez? Idoiak bere amaren zaintza zama bezala bizi du, eta lehen Bilbaoren poeman irakurri dutenean ere, etorri zait burura idatzi nuen ikuina, ez? Ez du nire ama bezalako izan nahi, baina azkenean nire ama bezalako izango naiz. Eta idoiak ez dio erentzian hori pasatu nahi bere ondoren gorri, ez? Eta ikusten du, ezin bestean gerta daiteke zerbaitela, ez? Berak ere, egun batean zaindua izan beharko dela, segura asko denok garen bezala nore batean, ez behar dugu zaintza hori. Eta zaintza planteatu nahi nuen, eta bi estenak gertatzen dira oean. Bata gurasoen oean gertatzen da, amaren zaintza hori, eta gero bikotearen sexu harreman horren hasiera horretan, ez dakit nola bukatuko den, baina hor daude, eta bi planoetan, ez bata gaixo eta agian bizitzaren amaieran dago, eta beste agian bizitza sortzea. Eta burruka hori dago, eta zaintza beraien eztabaida hori da, zaintza beharretik egiten dugu ala maitasunetik, ez? Eta zaintza zer da, fardelak aldatzea zaintza da, eta gaixo dagoenari eskutik heltzea zaintza da, baina maite duzun hori eskuan ferikatzea ez da zaintza, edo etxera izulik atuperrak garrituta aurkitzea ez da zaintza, pixkator. Maitanek bi eskaini ezkigu baten prezioan, ze ipuina idatzi digu, eta aguakatea zaintzeko gida ere eman digu. Eta gero esango digu, jakin nahiko nuke, benetan jarraitu dezakegun gida hori aguakate landare ateratzeko edo ez. Ego sozien. Nik uste, Maitaneren lanak niri behintzat interpretatzeko, irakurtzen nuen bakoitzan ez, zerbait zertzela desberdinak ikusten dituen eta interpretatzeko agian aukera desberdinak. Aurreko elkarri irakurriz saioan ere atera da, zaintza hitzak balioa galdu duela, ez, eta pixkatu txala bihurtu dela, eta hori uste eta hasieratik aipatzen duela Maitanek. Gainetik azalduta A da protagonista, eta badakigu daukala harreman egisa batekin, horre agertzen da nonbait, eta erabakitzen du hastea aguakate baten zaintzan, ez? Eta hausnarketa asko daude aguakate horren zaintzaren inguruan. Nik behintzat ala interpretatu ditut, ez? Gero zuk azalduko duzu ala den edo ez, baina, nik behintzat, bere zaintza horretan, ez dakit nik horrek bere burua zaintzen baute dakien, edo, eta aguakate horrek zaindua izan nahi dute du, hori ere hasieratik botatzen digun galdera da, ez? Zergatik zaintzen dugu, zaindua izan nahi duelako, aguakateari inork ez dio galdetu zaindua izan nahi duen. Eta ez ote da ikuspuntu egoista bat, ez? Gure zainketa hori. Eta, gero dago, isarekin harreman hori, badirudi maitale esporadikoak edo direla, eta isa ez du zaindu nahi, edo bai, edo
edo zalantzan dago eta bueno, agian proban ari da aguakate horrekin edo ez dakit berak argituko digu hobeto, ez? Eta amaieran, bueno, berak deskribatzen dugu isa, ezetasun leku eze batetik datorren modura eta A leku lehor batekoa da. Baina esaten dugu ezetasunak azkenean aguakate landarea ere hitu dezakela, ez? Eta arriskutsu ere izan daitekela. Drenaje hori behar duela, bai. Baina bukaeran ezetasuna dago. Beraz, ezetasun hori bagun ez dakit berak asmatzen duen bere burua zaintzen edo isa hori iristen den edo baitanik kontatuko dugu. Harreman pertsonal batetan suertatu daitekeen zaintza hori gio etorkizunera begira, nola batzuetan kezkatzen garen pertsona hori zaindu beharko dugulako noizbait, eta pertsona horrek ez badu bere burua zaintzen, eta zuk hori ikusten baduzu ze puntutaraino ni presa egongo naiz gero bera zaintzeko, berak ez badu bere burua zaintzen. Hor zegoen batalla hori alde batetik, eta orduan gero aitzaki bezala hartu nuen aguakatearen zaintza metafora bat egiteko, eta kapitulo bakoitzean metafora hori lantzen saiatu naiz. Aguakatea horrela hasiko zaizue? Ez dakit. Pauso, gauza askora, kriba handia egin dut orduan, ez dakit. Baina, bueno, saiatu. Eta, bai, bere burua zaintzen ote dakien nik ere ez dakit. Hor jarri dut baita ere planteamendu hori, zenbateraino dakigun gure burua zaintzen, eta orduan zenbateko beldurra ematen digun bestea zaindu beharko dugula hori, inkluso agian beste pertsonak ez du zaindua izan nahi. Eta da ere gu, ja kezkatzen ari gara lehenagotik zaindu beharko dugulako, baina agian pertsona horrek horrela bizi nahi du. Eta igual bizi nahi du gutxigo. Edo beste, eta orduan hor, borroka hori bai. Eta ziren aipatu duzuna, zaintzari balorea, zaintzak balorea galdu duena baino gehiago, hitzak igual, ez? Osea, zaindu, emezuetan, zaindu, baina zaindu zesan nahi du, beste pertsonak nahi duan nahi modu berdin. Zuk zaindu jartzen diozulako ez du batean motelago gidatuko edo. Ez? Orduan, bada zaindu, bai, zaindu zu. Nik ez dakit zaitu da edo, ez? Oso kuriosoak iruditu zaizkit, ipuinei jarri dizkio zuen izenburuak. Ugaitzen ipuinaren izenburua da arrautza kosmikoa. Ez, Maitane aipatu duzu umorea egiten duela, nik uste dira izenburutik asmatzen duzula umorea egiten. Mirelena lokanta, eta Maitaneren aguakatearen zaintzarako gira. Jakinda, lehen pixkat aurreko solasaldian aipatu dugu pertsonaien izena aukeratzerakoan badagoela hor autu kontziente bat. Esango nuke ipuinaren izenburua aukeratzerakoan ere ez duzuela badazpadako autua egin. Ez dakit, hasieratik argi ikusi zenuten izenburu hori edo nola iritsi zarete izenburu bat jartzera zuen ipuinari? Nik egia esan da, nik banekien zeri buruz hitz egin nahi nuen, zela orain bota dudan mobida guztia, bestea zaintzeko sentitzen dugun beharra, bestea zaindua izan nahi duen ere ez dakigunean, eta gainera dela etorkizunerako beldur bat, ez dela momentu. Aurreratzen garela eta zaintza horrek beldurra ematen digula, nolabait horri buruz hitz egin nahi nuen eta ez neukan ideiai nola. Igual lau bost ezagitzen bat saiakera egin dituen, estilo eta marko ezberdinetan. Eta bapatean aguakatearen atopatu nuenean, jazta, hau da titulua, oso argi ikusi nuen euskarria izan martzuela titulua eta gainera urruntzen gaituelako pixka bat gaiatik, ez? Ez dakigu oso nozera irakurriko dugun eta hori gustatzen zain. Bai. Gero estekak urdinez jartzen dituen, eta lagun batzuk esan diate saiatu zirela. Nik ere bai proba. Klikak? Baita, zero pasaet. Eta gero ez doazik, nora baina. Orduan bai, nik izenburua, Marko hori topatu nuenean izenburua oso argi izan. Bai, nire kasuan lehen aipatut ez, zaintza zer da, zaintza da, zaindu behar duenak zaintzea edo harremanak ere zuk aipatzen zenuen, ez harremanak ere zaindu behar ditugu
eta elkar zaindu behar dugu, zaintzeko behar hori ez dagoenean ere, ez? Eta amarekin hobean dagoenen idoia amak eskatzen dio lokanta bat abesteko, eta nola hasiko naiz baina abesten zertarako nahi duzu abestea, ez? Abestea ez da beharretik egiten, abesten dugu, nahi dugulako, ez? Eta esaten dio, ze xamurragoa, ez? Maite duzun pertsonari goxo-goxo abestea baino. Eta bera ez da gai, eta etxera joaten denean, bere mutilari edo bikotekideari eskatzen dio abesteko, eta ere zeharo ridikulo sentitzen da, ez nola abestuko dizu. Eta horregatik, zaintzaren beste alde hori, alde sentsibileago edo goxoago hori edo bihotzetik egiten den hori ditu nahi nuelako aukeratu hori okantaren. Txikiekin egiteko ez daukago arazorik, baina. Eta neria hasieran beste bat mozkan aterrautza beste dira eta ego latinez jarrita baita ere. Baina ez dakit zer lepatatzen eta ego pasarte bat badago detektibe bat, pixkat, zaintzen duna, ziurtatzen duna, noiz puskatuko da aterrautza. Eta orduan, hau hasten zaio galdera egiteko bakizu, hinduismoan lehenengo gauza aterrautza kosmiko bat zela, horako zela, eta orduan, zentzu emateko honi jarke jarreten, titulu emango dut. Eta hola biltu zen titulu. Beste erabilita, baina bai aterrautza bat ez zikoan. Eta titula izan zen gero, moldaketa zentzu emateko justu esaldi hori. Edo bizat, erabilera bat. Hori, gantzeaz gero. Nahiztak gero bukaeran berriz planteatzen duen zergati bat euki dezakela esaldi hori dagoen. Idatzi du erantzun diferenteak eman dizkiozuen zaintzaren gai horri, eta nork berea idatzi ondoren irakurri duzue besteena. Galdetu nahi dizuet, zuek pentsatu zenuten zerbait buruz idaztea, zaintza abia puntutzat hartuta, baina laburpenez, besteen ipuinen laburpenez haratago, zer sentitu duzuen besteen ipuinak irakurtzean? Nola izan liteken zuenaren hain desberdina den erantzun bat ematea gai berari? Gauza gehienak bezala azkeneko momentuak bautzen nun. Eta kasualitatez ja guztu bukaera hola zen, eta banekin zer digatzen nire zen jarri behar nun. Orduan, jartze hortan kasualitatez izabat ingresatu eta uzintze hon. Orduan, izan zen lehenengo bigarren gaua pasanula eta hantxe idatzi nuen. Orduan, izan era batean, gertatzen edena eta edazen izena bi mundu, ez hori. Orduan, bestetan ez, miren genien bai ikusi etoi zaintza, orain edo izabakin eta zaindu berroi zer lan eta nik horretik ikusten nun. Ontaz ez daki, enaiz ikusten horreit idazteko eta gero baita ere ez dezu panfleto bat idatzi nahi. Hoi da, lehenko hau zein nahi ez nuna. Orduan, bai ikusten nun, nik hau ez nuk egin nuen. Ze ondo, islatzen den adidez, beste batian errealitatea. Eta ez zurien bai ikusietela, justu idazteko garaioetan ikusten nahi nuna, ipuin horretan. Eta izan da. Nahi ez ziltzerak atako, baina jendik zegoen ditu. Ugaitzona umore asko dago, delirantea esango duke dela eta momentu baten giza baliabideetako arduradunak edo esaten dio, ez? Halako burutazioekin agian baja hartu beharko lukela, ez? Psikiatrikoan sartu edo halako zerren ikaragarren guztua irakurriz. Aipatu du Maitanek ere, ez? Horre pelikula bat, ez pelikula asko ikusi ditut edo estena asko bata bestaren segidan Scorsese ere aipatu duzu, ez? Eta oso bisuala izan da eta irrifarre batekin hasieratik bukaerara. Baina irakurraldi bakoitzean baita ere zenbait gauza aurkitzen zenituen, ez? Edo herentzia horrek familian bertan, ez? Edo bus bat botatzen dute okerezpan, eta zer eskala hor oso ezakeen, bikoteak etxetik alde egiten dio, baliozko gauza hori daukanean etxeak guztiz babesten du mundutik isolatzen da, ez? Eta Maitaneren kasuan berriz zera bera, ez? Formatua bera egiteko modua oso originala eta politaren zail eta metafora hori gero bakoitzan eta amori gainera, ez?
azpitik. Blog bat izela da. Sartzen zen, eta lehenengo, wiki bat izango litz, kapitulu guztiak, eta azpen, 25 iruzkin, ematen dezu, ez doa inora. Berri zabaltzen dezu, PDF-an zabaltzen dezu eta pikatu guante hori postea. Neria nola kontatu ez nekien momentuan torre zitzizkean landare, hasieran orkidia bat egin hasi nintzen, oso espermaliaz. Ez jokurik ematen, eta hasi nintzen aguakatearen zaintzari buruzko webguneak irakurtzen. Baina irakurtzen ea nunbaiten gako bat topatzen nuen hartzeko, ez? Hartzeko gida osoa eta ureztatzean eta gurarekin ez dakiz. Ongarria botatzeko hortan eta papatean ikusten nuen struktura zen nago zure horrean dago, kendu informazioak sartu zure historia eta markoa bai ez dakit aurkikuntza ederra izan zen eta bueno, bai komentatu zunarekin niri iruditu zait izugarrizko ariketa polita hori ikustea, ze hiru gauza gainez berdin, baina aldi berean ze gertukoak, ez? Nik adibidez zurearekin irakurtzen da, esaten eski hau da, hau dago benetan. Ez dakit nola baiteko errealitatea aztertzeko sensibilidade bat daukazula ederra zei. Benetan elkarrizketa ematen du, norbaiti grabatu dira. Eta hori ederra da. Ni gainera, aktore bezala antzerkian asko landu nahi dugun zerbait da gauzak artifizialak ez izatea, edo ez ematea artifizialak direla. Eta hori ditu zait, ederra da. Oso egitura simplea dauka, ipuina oso formatu moduan oso simplea da, baina barruan daukan karga, izugarria da, niri pertsonalki nahastu nahu, gainera amatasuna eta amatasuna zertarako eta amaz bazara nork zainduko zaitu, hor galdera hor dago, Eta, klaro, pues, badago, realitate bat oso... Eta gero gaitzena, flipatu dut. Hasi nintzen erakutzen, esto de que ba? Eta zaintzan, nire buru eskolan oso formala izan den pertsona honen buru zuzena, batean baina zeintza, non dago zeintza? Hasierakoan da, gero, engantxatuta eta detektibea agertu zenean, da, familiak burbuila plastiko hori jartzen duela etxe guztian leio guztietan inguruan. Ez, eragin dezagun pelikula.